Esan bezala, egun bete dira, PNV eta PSOE osatutako gobernua martxan jarri izenetik. Eta esan behar dugu lehenengo gauza da, ezer berria ikusi dugula lehendabiziko egun hauetan. Hain zuzen ere, politika zarrari eusten dion gobernu baten aurrean gaudela esan dezakegu zalantzarik gabe. Eta gainera, egun hauetan ez dute bete esan zutena. Non geratu da lehen egun hauetarako udal gobernuak aurkeztutako ekintza plana. Bertan, ekintza plan horretan, 72 ekimen planteatzen zituzten, eta gutxienez, 30 bat ez dira bete. Esate baterako, merkataritza jarduera bultzatzeko plan estrategikoa, edo Euskararen aholku batzordearen sorrera, baliabiderik ez duten adinduetzako aholkularitza juridikoa, bizikidetza plan zuzendaritza, udaltzaingoaren akademiarako eredu berriaren ildoen aurkezpena, termibuseko geltoki berriko lanen esleipena, guzti hori lehendabiziko egunetan egin beharreko gauzak omen ziren, baina ezerezean gelditu dira. Beraz, argi eta garbi esan dezakegu, Aburto eta Gilek aurkezturiko lehen eguneko ekintza plan hau, eta berau zabaltzeko gogoratuko duzuen bezala Bilboko postontzi guztietara diru publikoz ordaindu zuten aldizkari hau, hutsaren urrengoan edo ezerezean geratu dela. Propaganda baino ez da izan. Propaganda hutsa. Hori bai, esan bezala, Bilboko postontzi guztietara heldu zen aldizkari hau, bilbotar guztion diruarekin ordaindua izan zen. Eta propaganda horrekin guztiarekin estali nahi izan dute besteak beste 2015-2019 aginte planik ez daukatela. Eta zergatik esaten dugu aginte planik ez daukatela, hain zuzen ere gaur kontratazio mailan esleitu delako 2015-2019 agintariako gobernu plana. Oraindik ez daukate ezer. Eta gaur esleitu da hain zuzen ere, udaletxetik kanpo dagoen enpresa bati esleitu zaio gobernu plan hori idaztea. Ez dute Bilbon benetan premiazkoak diren hainbat proiektu martxan jartzeko astirik hartu, baina ordea, pentsatzen dugu, segundu bat ez dutela galdu, Aburto bertatik bertara paseatzeko. Izugarrizko marketing kanpaina da somatu duguna lehendabiziko egun hauetan, eta ez da egun bat ere ez, Aburto prentzan ikusi ez duguna. Traineruko paratroi ere bilakatu dute, eta denetik egiten egon da lehendabiziko egun hauetan komunikabideetan ateratzeko. Eta betartean PNV eta PSOE aurrera eramandako jarduera politikoek aurreko legegintzaldietako eredu berbera izan dute oinarri. Hau da, politika zaharra, hemen aspaldidanik ezagutzen dugun politika zahar berbera. Eta hainbat adibide, politika zahar honen hainbat adibide eman ditzazkegu. Gogoratuko duzue alde batetik lehendabiziko udal batzan uko egin ziotela izugarri altuak ziren soldatak jeisteari. Bestalde batetik udal enpresetako administrazio kontseiluak beraien alderdietako jendez bete dituzte. Gardentasunez baita ere, aste nagusian egondako istripuaren ondorioz, sutearen ondorioz, agerraldi bat eskatu genuen abuztuaren 31ean. Eta oraindik agerraldi hori itxaroten ari gara. Gero, herritarren parte hartzerik ez da egon Bilboko urtemugaren ospakizun ekitaldietan. Hori bai, oso aktibo ikusi ditugu ekitaldi erlijiosoetan parte hartzen. Udal gobernuko kideak, bertara joateko erabakia hartu genuen alderdiak izan ezik. Alde batera utxita laikotasuna berez, instituzio publiko baten ezaugarri izan behar duen laikotasuna alde batera utxita. Gogoratu behar dugu ere, kurisinaren kontra aritu zirela udal gobernu honen lehendabiziko egunetan. Zinegotzien privilegioak mantendu dituzte, aurten ere,
gobernuko eta beste alderdi batzuetako zinegotziak diru publikoz ordaindutako abonoekin joan dira zezenketetara. Gero, kirol erakundetako zuzendaritzetan emakumeen parte hartzea sustatzeko diru laguntzak 50% murriztu dituzte lehendabiziko 100 egun hauetan. Eta aurreko urteetako ordenantza fiskal proposamen berbera aurkeztu digute beste urte batez. Eta adibide hauetaz gain kudeaketa txarraren adibide oso nabariak ikusi ditugu lehendabiziko 100 egun hauetan. Ez diote alde batetik zezenei adarretatik eusten. Eta bien bitartean bilbotar guztion diruarekin, bilbotar guztion artean pagatzen dugu Biztalegre zezen plaza udal kontuetan eragiten ari den defizita. Hori ez da kudeaketa ona. Eta iruzurra egin dute zaborren kontuarekin, aste nagusian gure udal taldeak grabatu zuen bideoan ikusi ahal izan genuen bezala. Eta zer esan alderdi sozialistari buruz? Esan behar dugun lehenengo gauza da, alderdi sozialista udal gobernuan sartu izanak ez duela inungo aldaketarik ekarri edo inungo aldaketarik eragin PNV-ren udal gobernuan. Azkeneko 35 urtetan ikusi dugun PNV-ren udal gobernuan. Areago, PNV-ren eskumako politikak auspatzeko balio izan du alderdi sozialista gobernu horretan txertatzea. Herritarrek emaniko konfiantza PNV-ren esanetara jarri du dudarik gabe eta urruti gabe datorren osteguneko udalbatzan horren hainbat adibide ikusiko ditugu. Ez bakarrik ordenantza fiskalen eztabaidan, baizik eta dakizuen bezala datorren ostegunean oso gai garrantzitsua doa udalbatzara eta dain zuzen ere Panera Uribarriko gai historiko horren afera, duela 3 hamarkadatik ona udal eztabaidan txertatuta dagoena eta datorren ostegunean bukaera emango zaio gai honi. Eta jadanik alderdi sozialistak iragarri du PNV-ren aldeko bozka edo PNV-ren posizioaren aldeko bozka emango duela bizilagunei bizkarra emanez.